aspalditik datorren ideia da, sortu genuen bere garaien duela urte batzuk Triangelu izeneko ziklo bat, kontzertu txikiak egiten genituen Gasteizen taberna baten eta horrela, eta hortik zegoen ideia hori hau sortzen zenean, Izaskun Arroe Kulturgunea sortzen zenean, berreltzea ideia hori eta martxan jartzea, kontzertu bereziak egitea, zainduta eta bar, eta hortik zetorren ideia eta azkenean gauzatu da, eta lehenengo kontzertua Orbelekin. Eta beste batzuk ere badatoz, eta ideia da hori. Bestela igual Gasteizera ekartzea edo Gasteizen ikustea pixka bat zaila izango zen proposamenak, guri gustatzen zaizkigunak ekartzeko gune bat izatea. Alaneketanik geneukan hardcore talde bat eta laua lagunak gara, eta askotan bezala aipatu genuen musika elkarrekin egitea, estiloa gutxi gora bera definitu genuen, eta hasi ginen hola ensaiatzen, gu hiruak bizi ginen etxean, eta handiz iaia bizi zen etxean ere bai. Hola hasi zen taldea. Egon gelan, ensaiatzen, gitarrak, ahotsak, eta hola, oso sumeki. Astapen batean, enizu joitzen 2017 emezortzian atera ginuen lehen EPA, eta bai egia da inglesez kantatzen ginuela astapenean. Pentsatzen dut gure erreferentziak ikusita eta gure burua bilatzen ari girela. Eta beraz, erreferentzia, pausoz pauso, hasi ginen inglesez sortzen, inglesez egiten, eta lehen EPA atera genuen, eta ondotik biziki fite naturak edo gaina hartu zuen, edo itzuri zitzaigun, hola, eta zentzu handiago atseman ginuen, azken finean. Zentzuzkoa zela guretako euskaraz kantatzea eta euskaraz bizitzea gure musika, eta batez ere proposatzen ginuen musika estilo berri honetan ere, berri, ez da berria, baina Euskal Herrian behar bada bai, egan nahi dut talde guti dira musika estilo hori edo horren bidea hartzen dutenak, beraz, hola, naturalki. Frantziatik, Europatik ere, eta egia ejan, ohartu gira euskarak ireki dizkigula ate batzuk ere, eta Europa mailan biziki ongi onartua dela, eta justuki pentsatzen dut gure mikrokosmo horretan ere, ejan behar da mikrokosmo batean bizi girela, eta egiten dugun musika behar bada ez dela publiko zabalari zuzendua edo idekia, eta bainan hasteko hainbat erri zeharkatu genituelarik eta ohartu ginen eta diendeak ejanik eta preziatzen zutela justuki beste hizkuntza bat. Eta batez ere hizkuntza minorizatu bat ere entzutea eta musika ezaguna izaiten alden musika estilo bat beste hizkuntza batean entzutea. Eta horrek ekartzen zuela zinez zerbait berri eta berrikuntza bat. Aukerak baditugu, bilatzen baditugu. Uste dut oso simplea dela, azkenean gauzak mugitu behar dituzuzuk. Oso gutxitan gertatzen da alderantzizkoa jendea etortzea zure gana. Eta bai Euskal Herrian eta bai Atzegian. Azkenean erritmoa ere guk markatzen dugu, nolabait esan nahi dut, jo nahi badugu bilatu behar dugu. Eta gero publikoaren ajera azkenean askotan ez dakizu, daukazu ajeraren ehuneko txiki bat iristen da zure gana, eta gure musika aldatzen joan da, diskoz disko, orain beste zerbait da, baina hala ere da motela, sakona behar bada, ez dakit, atmosferikoa, eta ez dakit zenbateraino azken urteetan jendeak hori nahi duen, jendeak orokorrean,
beti badaude hori nahiko dutenak eta haiekin konektatzen dugu, beste askorekin agian ez, jendeak dantzatzeko gogoa duelako, eta dantzatzeko beste zerbait entzuten da, ez? Pertsonaletik hasita uste dut Jonek, Libek eta inguruko jendeak eta guk musikalki konektatzen dugula asko. Gero iparralde, hegoalde gu txikiak gara, oso txikiak gara, gu Atabal dago, gero Magneto Baionan areto txiki bat, eta gero dira daude leku txikiak, beraz gaztetxeak, eta beraz konparatzea zaila da, konparatu ezin diren gauzak, baina ez dakit, oso hagemanetan gaude, oso lotuta, oso naturala da batetik bestera pasatzea guretzat. Nik uste badagoela lan bat egin beharko genukena, baina igual norbera gandik hasita eta muga psikologiko horiek edo administratibo horiek paso egin guztiz eta jode, zabaldu behar dugula era naturalean muga hori kendu gainetik eta jode horrelako zabaldu behar dugula gure Euskal Herri guztian zehar. Programatzaile bezala edo sasi programatzaile edo dena delako bezala, nik ikusi eta gune hau, pixkate Gasteizen hori lehen esan duguna, igual Gasteizi zerbait berria edo eskaintza zabaldu eta bestela ikusi aliz izango ez ziren ikuskizunak, emankizunak, hoiei txoko egin eta euskarazko programazioan letxoa jarri eta areagotu. Sortzaileentzat behar dira errepikagelak, errepikatzeko, soinua egiteko, azkar. Behar dira topaketak, elkar ezagutzeko, sektorean edo sailan. Behar dira bai olako loturak egitea, harremanak sortzea. Hori zinez importantea da, zenta sortzaileak eta antolatzaileak ere, aski antolatzaileak, aski bakarrik dira haien lekutan, haien gauzak egiten, batzutan pentsatzen dute bakarrik dira hori egiten, eta ez da egia, eta ari dira berriz sortzen gauzak, eta diadanik sortuak izan da, eta badira terabide erresenak, edo hori sortzeko, edo pentsatzeko, edo antolatzeko, edo. Eta falta da, usu falta da parte hori, lotura hori, harreman hori, nun ikasten duzun, nola egin, nola pagatua izan, nola errepikatu, nola antolatu, espazioak atseman eta olako gauzak. Elkartzen gira, usu elkartzen gira etxe batean, egiten dugu soinua, eta hortik batzutan zerbait ateratzen da. Egia da, Eta batzutan bakoitzak badu idei bat, edo tema bat, edo hitza bat, eta hortik sortzen dugu zerbait. Eta aldatuz joaiten dela prozesua ere, beraz denbora aintzinatu arau hobekio elkar ezagutzen dugu, eta metodo desberdinak ere zeharkatzen ditugu. Beraz batzuetan ideia bat abiatzen alda ez dakinik musika tresna batetik, edo beste batzuetan hitz batetik edo ideia batetik, edo norbaitek egin duen amets gaizto batetik, eta gero entzatzen gira emozioak lantzen eta dinamikak emaiten ere.